ba, kukairentzako ere berezia dala hemen egotea, txidealekun egotea, ba, nik uste gure ibilbideko, bueno, ba, momentu polit hoietako bat, ba, ba, hemen ertan gertatu izan direlako, ez da? Hora indikan nik uste gudenak oroitzapenean ditugula, ba, hemen egin genitun bi solstizioak, ba, gau oso magikoak, ez da? Eta horregatik planteatu dugu, bueno, ba, espezifikoki gune honetarako bereziki prestatutako ikuskizun bat, abia puntua Oskaran daukana. Horregatik, ba, protagonista nagusiak, ba, hemen ditugu bost dantzariak eta Erramun Martikorena izango dira, noski Marcos Morauren koreografiak eta Txididaren obrarekin batera. Planteatuko duguna ibilbide bat izango da, baserritikan abiatuko dana eta museoko obra ezberdinetan zehar gauzatuko dana, jendeak topatu izango du eskulturak, musika, dantzaren arteko topagune bat, eta topagunea deitu diogu ikuskizunari, ba, Txididaren obran zehar kontzeptu gisa ere importantea dalako topagunea hori, ez da? Arte disiplinen artekoa, tradizio eta vanguardiaren artekoa, lekua bera, proiektu bezala ere horrela plantatugu sortzaile askoren arteko topagunea. Oskaran ikusitako hainbat gauza ikusiko dira, baino gehiago ere bai, hau da zuzeneko musikarekin lan egingo dugu. Erramun Martikorena kantariaz gain ba izango ditugu txalapartariak, izango ditugu, bueno, albokariak, izango ditugu joaldunak baita ere zuzenean, eta egia esan imaginatze gutxa paraje hauetan joaldunak batetik bestera ibiltzen eta koreografiatzen, egia esan oli ipurdia jartzen dit.